sibeoko motza, sibeoko motza. Bo, horrenik ze egiten dut eben sibeoko botzuntan eta Euskeia Hanitz. Barriat deitzen aie, ez behitut nihulako undatzik eben, bazterako galtzen behitutut. Eta hortzaz gain, ba, nustenka mikroekin mena oso gyti, beste sumaitek niben habo, kampoat baduatz eta hola. Di kronika sumaitek egiten dutut, ez buik ez bustanik, adibidez. Goizan goizik ebai zeikitzen, eta heben animazionien egiteko lekukuan, berrizaila aurkezten, eta astelehen goizez ebai beste kroniko bat aldiku aldin, ene burhuna jauzten deitadan gaiza sumaitetaz egina dena. Halaxek, bakotsak funtsian, hun iruditzen zaiona do maite dina proposatzen du heben, eta egiten ahaldu. Beste lankietan ez dukezi holako haituik. Ordean, nik zer egiten dutan irrati untan, nausia deitzen haute, nausi errola baitut, xorki, eta benik dut lan zikinguzia egiten, nahi baita Euskal Irratien bilkurak segitzen, administrazio kontseiluak segitzen, eta bulegoko bilkurak segitzen. Baina hortaz aparte ere pasatzen ditugu, beharrik, momentu goxuak irrati untan, eta puntxuka bertso zale eta bertsolari guzien emanaldia eta egiten dugu eta Joanes, Ramuntxo eta Neurek astean behin, aste hart gauetan eta hori plazer bat da eta bestalde, beste emakizun batzu ere muntatzen txatzen iz, asteko inarauntza eta jara beraz zer den enelana eta berrien aurkezpena ere egiten dut Euskal Irratietan Euskal Irratiekin ari bai gira, Siberoko botz juntan, jara, bai zinez lan goxua, maite dutana hasteko, eta zike maiteko zinuketena dudai gabe. Bo, benik bihitzez, berizitaxuna da internet webgunia zasolatzen izala, beraz artikulu zumait izki batzen, egunian bi, habonik, eta webgunia jaberritzen, eta wala, geho animazioa mini bat, reportaja mini bat, eta beste. Bizitzen da, hotz! Niniz irrationtako beraz ederena, eta lan egiten dit hemen mikrohuntan mintzatzez, berriak biltzen, eta lantzen ere, hemen zabaltzeko gizan. Kirola ere biziki maite dut, ordean astelenoz kirol emaitzak zabaltzen ditiat, eta ostialoz ere, astebuko kirol itzordiak ere, ere biltzen, eta zabaltzen ditiat irrationtan. Lau potiko giela! Emazte botz behar dugula irrati huntan. Omen. Da langile bat txerkatzen dugula. Zia uste saldun!